Zer te etorri zate? Ba, gure proiektua ez erakustea. Vale, eta ze proiektu egin dezute? Transportadora da, gauza jartzituzu gainen, eta detektatze sentsore batek, eta denbora jakin baten beste aldean joera mateu pieza. Hombre, eta eroskik zein dizu, ordain du? Patrozinau, ez da? Patrozinatzailea, oso ondo, oso ondo. A ber ba, venga, zer, erakutsiko diguzu? Venga. Vale, zeiten aizea zu hor, bai alen? Ba, hori konektatzen. Konektatzen daz, nola konektatze dezu? Gu bezelako ez jakitunak dian entzat? Ba, gorria positiboa da beltzan egatu. Nola, nola, fuertio? Gorria positiboa beltzan egatu. Ez fende. Ondo, ondo. Ondo, gustatu zaizue proiektu haitea? Bai, hasiera kostatzea egun iten, baina bai, azkenean lortu dut, eta bastante gustu. Bale, zen ibururatu zitzaion hau egitea proiektu hau? Iruron arte Google-en begiratzen egin ala ikusi genuen da. Hori da, eta oso baliagarria da, ez da? Bai? Nun ikusteitu golako zinda transportadorak egunero adibidez? Supermerkatutan. Supermerkatutan? Enpresetan. Hori da, hori da. Oso ondo, oso ondo. Eta gustatu zaizu egitea? Bai. Zer da gehien kostatu zaizuena? Kablian, azkenengo partida. Sentsorian bidez, goraino iristeko prozesu. Hori da, oso ondo. Eta nola indezue, aber, hortako zein dezue? Hemen ikusteitu dut, gauza asko, ez da hor zerbait programatu inberko zen, ez da? Zer egin dezute, aber? Bitloken bidez, programatu deukos, denbora jarri jau, eta guk hamen beak hor sumatzen nien zoze, degradatzen nien jarri jau 1,5 segundun goran iristeko denboa martxan jartzia denboa ordan. Hori da, eta hori dana ordena gailun programatu ezu ez da? Zuen plakita haue programatzeitu zu ez da? Arduino. Arduino, oso ondo. Oso ondo. Bueno, eta pozik, ez da, aritu zeate hor duen, bai, guztatzez aizuetekin onlanean aritza, ez da? Bai, talde lanata, bai, guztatzez. Guztatzez jardu zet, oso ondo, oso ondo. Ba, zerbait gehiago esan nahi dezue? Ez, ba, mila esker, irukote, Unax? Maialen. Maialen? Berkatu Unax, Maialen eta Xabat, bai? Oso ondo, debatxe lau artistak, mila esker, etortzati.